Simulatu behar ditut, Logic LA simuladore honetan, eskaintzen dituen flip-flop hauek. Venga, SR-erekin hasi behar naiz. Jarri behar ditut betiko bonbilatxoak, ku irterak ikusteko. Ku takumarra ere bai, venga. Takumarra. Sarrerentzat etengailu pare bat, S eta R. Etiketak ez dizkiot jarri behar, eta erlojuarentzat berriz ere bai beste etengailu bat. Hortxe izango genuke. Bale. Ikusten duzu egorarik ez daukagula, egin dezagun set bat. Hau batera jarri eta pulso bat sartu. Batera jarrita. Bale. Orduan, hau 0 den bitartean isolatuta dago balioa sarreretatik. 0-0 baldin daude hauek, pulsoekin egoera ez da aldatzen. Batera jartzen baldin badegu hau, eta pulso bat sartuta egiten du set bat. Baina batera dagoen ez da ikusten. Reset bat egiteko, hau jartzen da batera, eta esan behar digu orain egiteko. Hortxe daukagu 0 bat. 0ra bueltatuta, mantentzen da 0 hori gure bi egonkorran. Hau izango zen gure SR. Probatuko dugu behar bada eitxoen, Honekin iaz, hau da erlojutxo bat. Oso frekuentzia txikikoa, begiratzazue, hor dabil. Segundo bateko perioda uste dela. 0-0 den bitartean, hau batera ailegatzen denean, hau ez da aldatzen. Jartzen baldin badegu batera, hau positibo denean, hau batera dauka, hortxe. Eta 0-0ekin mantentzen da. Bale, argi hau nik uste etengailuarekin. Bale, oraintxe probatu behar dut D flip-flopa. Guazen, kendu behar dut hau. Erlojua ere bai, zeren etengailuarekin hobeto ikusi behar dugu. Berrizku eta kumarra irteerak, D sarrera hemen, eta erloju bezala berriz etengailua. Bale, hasieran, parkatu hemen ditugu preset eta klear sarrerak. Hauek ere jarri beharko ditugu. Biak batera honek funtzionatzen hasteko. Guazen, hala ere, badukat aukera bat sartzeko, baina etengailu bat erabiliko dut, batera jarrita, honetzak konektatuta, eta beste bat klearrentzat batera jarrita, horrexe konektatuta. Etengailuak, barkatu, biegonkorra ez daki nola jarri. Beraz, egin behar dugu preset bat, pulso negatibo bat sartuz, klik, klik, ez da egin dugu preset bat. Pulso negatiboa sartuz hemen, preset egiten gabiltza sarrera asinkrono hauekin. Klear bat eginez, tak, 0ra jarriko zen. Hasi bergea, batera. Listo, hor daukagu bat gordeta, isolatuta gure D sarreratik. Hau aldatzen bada, hemen ez da ezerrez gertatzen. 0ra egon da hau, erlojuaren pulso bat ailegatuta, hau jarri berta 0ra. Tak, tak, hortxe daukagu, 0a. Berriz isolatuta geratzen da, hau 0 den bitartean. 0 dagoenean, 0 bat gabiltza sartzen. Nahi badegu bat sartu, sartzen dugu bat sarreran bat, eta erlojuaren pulsoarekin gordeko zaigu. Hortxe daukagu. Hortxe izango zen D biegonkorra. Probatu ezagun orain, urrengoa jotaka, guazen. Haukendu, jotaka, honek ere bere preset eta klear ditu. Irteera, kumarra, preset eta klear batera. Bale, jotarentzat hau, aukarentzat, eta erlojuarentzat beste etengailu bat, guazen. Hortxe, berriz, flip-flopen irteerak ez dakigu nola dauden, edo simuladoreak ez dakik nola jarri, egin behar dut preset bat, tak, batera jartzeko. Hemen egin da, klear bat egingo genuke. Hasi gaitezen batekin. Orduan, honek zer egiten du? Hauek 0 den bitartean, oraingoz, hau 0 den bitartean, hauek daude isolatuta irteeratik. Bale. Hauek 0 jarri behar ditut, eta erlojuaren gorakako momentu batean, honek egin behar du berea, 0 baldima daude bere sarrerak, egoera mantendu behar du, ja. Klik, klik, mantendu egin du. Klik, klik, mantendu egin du. Egin dezagun reset bat, jarri beharko dut K batera, eta aldatu behar da, hemen klik eginda, pulso bat sartuta, tak, tak, 0ra jarri da. Horrela mantentzen baditugu, pulso guztietan 0 bat jartzen dugu. Bale. Biak 0ra baldin badaude, 0 hau ere mantendu behar du, leheno bat gordetzen zuen bezala. Hortxe dago, gordeta. Probatu ezagun orain biak batera jartzea, eta pulso batekin, jotaka flip-flopak egiten du, hemen daukana alderaztu. Ja, pulso batez, bihurtu behar dugu batera, ja. Tak, tak, bihurtu du batera. Mantentzen baditugu batera, urrengo pulsoan, aldatuko du 0ra. Eta horrela, bat, bezala mantentzen ditugun bitartean sarrerak, alderantzten egongo da. Togel hori egiten. 0ra jarrita, mantendu. Hortxe daukagu. Jotaka flip-flopa. Probatu ezagun azkenekoa, T flip-flopa. Bale, haukendu, eta T flip-flopa. Hemen sobratzen zaigu sarrera hau, betiko irteerak, preset eta klear batera, T sarrera eta erlojua. Bale, egin dezagun
preset bat, hau batera jartzeko. Orduan, sarrera isolatuta. Sarrera denean 0 eta pulsoak ailegatzen badira, ez da aldatu behar egoera. Tak, tak, mantendu egiten da. Vale, hau jartzen baldin badut batera, eta pulsoak ailegatuta, togel bat egin behar du irteerarekin, aldatu joan behar da. Batetik 0ra eta hurrengoan 0tik batera. Horrelaxe, egon behar da, togile egiten pulso bakoitzean. 0 baldin bada, ez du aldatzen bero egoera. Jartzen baldin badugu 0ra, eta sarrera baldin bada 0, ez da aldatzen. Vale, hortxe ikusi ditugu gure lau flip-flopak.